Gernika Lumoko udalak berdintasun sailetik Andramari eta San Roke jaietan bidebusaren gaueko zerbitzua jarriko du martxan berriro. Zerbitzua abuztuaren 14tik 17 izango da, gaueko 10etatik goizaldeko 6etara, orduro honako ibilbide honekin. Autobus geltokia, ospitalea, lorategi eta errenteria, Tiloak, Villa Argentina, Sever Altube, Allende Salazar, Illerria, Iturriondo, Mestika Baso, Araba eta Lurgorri geltokia. Eskariz gelditzeko aukera eskainiko zaie bereziki emakumei gauez bakarrik ibiliz ibilbideak laburtzeko. Autobusetik, etxetik edo nora zoazen, handik ahalik eta gertuen jaisteko eskatu ahal izango duzue. Euskadin Eusko Jaurlaritzaren pertzepzioari, eraginari eta segurtasunari buruzko, Euskal Autonomia Erkidegoko emakumeen aurkako indarkeria matxistari buruzko azken azterlanaren arabera, 16 eta 29 urte bitarteko emakumeen ehuneko 40ak dio, segurtasun gutxi edo bat ere ez duela sentitzen. Adintarte horretako gizonen kasuan berriz, 8,5 bakarrik ibiltzen dira gauez bizileku eremuan. Horrela, ibilbidearen barruan tarteko geldialdi bat egin nahi duenak aurretik jakinaraziko dio gidariari zein lekutan jaitzi nahi duen. Hala, adierazitako beharraren arabera aukeratuko da puntua. Kontutan hartuta puntuak ez dakarrela arriskurik erabiltzailearen bide segurtasunerako. Zerbitzu honekin doakoa eta eskatutako geldialdiarekin, herriko jaietako gauetan ibilgailu partikularraren erabilera murriztu nahi da eta udalerriko bizilagun guztientzat segurtasun handiagoa lortu. Hori guztia emakumeek berdintasunezko gunetan, aniztasunera eta aniztasunera irekita daudenetan, parte hartze eta inklusio handiagoa izan dezaten, jardunbide diskriminatzailerik eta iraingarririk barik.